Ikusiko dugu nola egin transmisio bat zuzenean YouTubetik. YouTubek badauka bere espazioa transmisioak egiteko, baina nahiko pobrea da, eta guk erabiliko dugu StreamYard. Jartzen badugu StreamYard, eta behatzen bagara lehenengo loturara, hor badaukagu ja bagaude bere horrian. Eskatzen digu gure emaila, jarriko diegu erabiltzen ari garen emaila, kasu honetan josebm, eta esango diogu get started. Mezu bat bidaliko digu gure korreora, korreo horretara, eta kode bat jarri beharko dugu dagokion lekuan. Joango gara korreora, hemen badaukagu ja mezua eta kodea. Kopiatuko dugu kodea, eta itxatziko dugu dagokion lekuan. Itxatziko dugu, eta aurrera egingo dugu, login. Vale, aurrera jarraitu. Eta hemen, StreamYardek ematen digu aukera transmititzeko eremu batzuetatik. Guk erabiliko dugu YouTube. Berriro, hemen orain eskatuko digu zein konturekin gaudeen lanean, eta eskatuko dizkigu baimenak onartzea. Onartuko ditugu, eta suposatzen da, gaudela ja, transmititzeko prest. Zakatzen badugu hor, joango gara YouTubera. Baina YouTubeen, eginda ez badaukagu kanal bat, edo aktibaturik ez badaukagu transmititzekoa, esango digu egin behar dugula. Ez dugu hori egin gorain, normalean kanala egingo dugu aurretik, sortu, eta gero hemen baimena. Joango gara beste kontu batetara, eta kontu horretan, bai dakat aktibaturik hori dana. Eta orduan, StreamBoard horrian sartzen naizenean, horrelakorik aurkituko dut. Sakatuko dut, kreate, hemen YouTube erabilidu dira, eta orduan agertzen zaitoria YouTube ikurra, baina aukeratu ditugu baitare besteak, Facebook eta baina, aukeratuko dugu YouTube, eskatuko dugu transmisiorako izen bat, jarriko diot froga BM, eta deskrizio bat, nahi badugu ez jarri. Eta programatu aldugu beranduago egiteko. Egingo dugu orain zuzen programatu gabe, orduan kreati. Venga, badago lanean. Eta, orain aurkitu behar du, edo eman behar diogu baimena erabiltzeko kamera eta mikroa, emango diogu baimena, eta hemen gaude ja mikrofonoarekin eta kamerarekin. Jarriko diogu gure izena, nola agertuko garen gu konferentzia horretan, Jose, eta sartu. Sartzen garenean, hasteko. Hemen, hau izango da, transmititzeko eremua. Ez da zergaitik pertsona bakarra egon behar. Bi pertsona egon aldira, transmisio hori bideratzen, edo momentu batean 3 pertsona. Eta hemen baditugu erraminta batzuk, horren ikusiko ditugu. Hasteko esaten digu ez gaudela hori transmisioan sartuta, eta gehitzeko gure irudia transmisioan. Sakatuko dugu hor, eta gaude transmititzen gure irudiarekin. 2 pertsona egongo balira hemen sartuta, erabiliko genuke ikono hau biak agertzeko hemen pantailan. Edo beste hau, bestera baten agertzeko. 3 baldin badira, hemen sakatuko dugu. Eta hemen sakatuko dugu egiteko transmisioa pertsona batekin eta pantaila partekatuz. Eta hemen berdin, 2 pertsona eta pantaila partekatuz. Edo hemen bakarrik pantaila, pertsonari gabe. Hemen baditugu hori mikrofonoa, kamera eta horrelakoak gaitzeko eta desgaitzeko. Eta hemen, hori share screen izango da partekatzeko gure pantaila. Pantailan egiten duguna. Onartuko dugu, agertzen dena hemen, eta izango digu zein pantaila konpartitu nahi dugu. Jazta, sakatzen dugu pantailan eta konpartir. Momentu honetatik aurrera, hasi gara partekatzen gure pantaila. Eta egiten badugu klik horretan, bakarrik ikusiko da pantaila. Sakatuko dugu normalean, utziko dugu horrela.
Eta hemen badaukagu hori, gonbidatzeko, parte hartzen gonbidatzeko personei. Beste persona bat bideratzen badu baita ere transmisioa, hemendik inbitatuko dugu, kopiatuko dugu kode hau eta pasatuko diogu berari. Bera ere saltzeko transmisioan. Bale, txiko dugu orain, bakarrik persona bat. Oraindik ez gara hasi transmititzen, hasi nahi badugu, sakatu behar dugu Go Live honetan. Eta berriro, agertzen den pantailan Go Live. Venga, suposatzen da transmititzen ari garela ja hemendik aurrera egiten dugun guztia YouTubeen ikusiko da, eta YouTubeen ikusteko sakatu behar dugu link honetan. Orduan, sakatuko dugu link honetan, eta hemen agertzen da edit, remove, vid on YouTube. Vale, sakatuko dugu ikusi YouTubeen, hemen bagaude ja, edo, venga, orain abiatuko da, bagaude YouTubeen transmititzen, eta jendeari pasatu behar diogun linka hau da. Kopiatuko dugu link hau, kopiar, kenduko dio soinua honi, kopiatuko dugu link hau, kopiar, eta pasatuko diegu besteei. Eta besteek link hori zabaltzen badute, hasiko dira ikusten gure transmisioa. Erretardo pizka bat darama, ni adibidez egiten badut zeo zer hemen, adibidez esku altxatu horrelakori, hemen beranduago aterako da. Badoa, 10-15 segundu atxeratuago. YouTubeen ikusten den transmisioa. Eta noski beti txata erabili aldugu besteekin komunikatzeko edo besteekin hitz egiteko, galderak egiteko edo horrelakorik. Hori izango dugu beti txat bat, joaten banaiz, orain banago ikusle moduan YouTubeen, ikusle moduan, ikusten dut antolatzaileak jarri duen atxatean, eta nik ere erantzun aldut, sortu behar dut kanal bat berriro, ondo beste kontuan, sortu behar dut kanal bat berriro, baina hor banago ja kanala sortuta baldin badaukat, txatean parte hartu ahal izango dut. Kaso honetan, kontu honetan ez daukadanez, hori kanala eginda, ezin izango dut. Baina, orain ja jarraitzen ari naiz, antolatzailea egiten ari den transmisioa YouTubeen.